Gaurko bigarren platera, gozo kontuak, ezta? Nola izena du, gaurko postre honek? Buñueloak. Buñueloak, hori da. Ba, buñueloak iten hasiko gea. Kasu honetan, buñueloak aukeratu ditu, gozuak. Gozuak. Egin dezakegu buñuelo berdina, errez eta pixka aldatzen da azukria eta kendu. Eta katzakin, ba, beste... Hori da. Bakarioakin betetzeko, bexamelakin, horrela. Hori da. Baina guk orain honetan, gozua. Gozua. Osagaiak izango ditut momentu batean. Gurina, azukria, arrautzak, irina eta esne pixkat. Oso ondo. Bueno, jarriko dugu orduan esnia. Berotzen. Botako dugu Hori da. azukrea. Esnia, kasu honetan esnia erabili deu. Esnia ez bani badakau urare, no pasa nada. Hori da. Ez dezer gertatzen. Azukrea. Gurina eta esnia. Eta guain berdu, egosi. Bai, hau zitu naziko da martxan. Hau batzea. Egozten nahi da mitartean. Zai, ongo geha. Ez, bestela esplikatu dezakezu, o esplikatuko dugu, egiten dugula bete krema pastelera batekin. Hori da, bai. Bai. Eta orduan, bai esan. Bai, erabaki dugu kasu honetan, gutxio eta nola egiten ditugun buñueluak, buñueluak egiten erakutziko deula. Eta krema, beste kasu batzutan erabili izan dugu, krema pastelera, eta hola, orduan gaur emango dugu, zea protagonismoa horrela, buñueluak egiten ikasiko dugu. Hori da. Eta esplikatu nahi baren bazu, krema pastelera nola egiten zunzu? Bale, pues krema pastelera jarriko dugu litro erdila esne, egosten. Bai. Eta gero kristala batia, no? Nastuko dugu, 3 arrautz, 125 gramo azukrea, eta 60 bat gramo irina. Dena nastu ondo, eta esnia limoia pixka batekin eta vainillarekin. Limoia zalakin, da vainillarekin, horrela. Egosiko dugu, botako dugu nazia horrei. Kanpoan horrela nastu. Eta berdez azurara. Hori da. Eta hor kontuz, ez mozteko. Hori da. Gero ja su gainean jarriko dugu. Azken irakin txiki bat eman. Hori da, gorputz hartu arte. Hori da, hori izango litzake krema. Krema pastelera. Hori da. Eta orain, buñueluak. Buñueluak urte guztien egin lezket horrela, baina azaruak badu, santu guztien inguruko egun hauetan, ohitura bezala, jateko, batzutan ezaten dira beste batzuk, postre batzuk bada, mazapana bezala diala zea ezurrak. Osos de santo. Osos de santo, ezurrak, santuan ezurrak, eta kaso honetan, buñueluak, garaia honetan, ohitura da jateko. Bueno, hori egosten nahi da. Bai. Pixkanaka. Dena batean. Dena batean. Bale, bazane pixka zua jetxingo dut, Hori, beha, hori zartuta. Eta hori behar duguna da, nastu. Nastu. Eta egin behar du, ondo sekatu, ondo lehortu behar dugu, Hori da. Eharki lehortu. Buñueluak izan dezan nahi geha, baina azken finean da, buñueluak gero prejitu ingo ditugulako hemen oliotan. Baina, petitxoak gauz berdina da, baina prejitu berrian iten da mangakin, borobiltxo batzuk egin eta labian sartu. Hori da. Baina maza, biletako balio dio. Berdin. Bai prejitzeko eta bai labian sartzeko. Gaurko honetan, prejitu ingo ditugu. Ondo ikusten da, eta? Bai, artista dia gure kamara. Berdu, ondo sekatu, lertu. Arkitan atxupatzen nahi da, irina. Eta hemen gero arrautza banaka botako dizko. Bai, hori da. Bueno, hemen ikusten da. Nola gehatu den maza guztia. Bai. Eta ja, oain egingo dugu zutatitan atea. Bale. Eta epeldu pixka bat, zergatik noain arrautzak eta guain botzen badugu, arrautzak egingo dira hemen egosi. Hori da. Eta orduan behar da... Pixka tepeltzen utzi. Hori da. Osondo. Xabier, urrengo pausua.
kristales jontzira pasako dugu, Vale. azkarro beltzeko, eta bai, Ia pelado, bino bai. hori da bai, Aldatuko eta dugu. bai, eta hobeto ikusiko da kamera nola sartzen dizkon arrautzak banan-banan. Hola hobeto. Hau, berotzeko erabili dugu, eta momentu honetan, kristales kontzila hobeto. Banaka-banaka. Banaka. Beak xurgatzeko Hori. gure masa. Hori da. Bino, epeldu inber da, Bai, bestela arrautza egosi egiten da hemen. bai. Gogoratu naiz nola dian buñueluak euskeraz. Bai. Oso zaila. Aire kauzerak. Zezaten duten ez dakit, baina esan diet, diala buñueluak, aire kauzerak. Bueno, bat, Bitartean, arrautza botatzen dizkon bitartean ni gogoratuko dut, diot, ikusliai, gaudela interneten baita, beste momentu batean ikusteko guri, txorienen webgunean, eta nahi barin badezue, zuen iradokizunak esan, zemoz egiten den, mejoratzia barin badakau, zoriondu nahi barin bazue, txoriene, abildua eitb.com, horre abialdu. Eta gero, telefono bidez ere, gaur egun badaude beste sistema bat, marrazki horretan, QR izena du marrazki horretan klik jarri, eta ertentzen geha gu berriz lanian hemen. Gure aire kauzerak egiten. Hori da. bueno, hemen bi botatxugu, eta beste batekin uste unien nahiko izango Nahiko, dela. bai. Askotan lau jartzen ditugu, jokio beha mazabeak erakusten du bihar du no ez arrautza. Gauza ez da, konkretuki, pasteleian bai neurriak oso zehatzak diala, baina maza hauetan arrautza bat gora babera normala izaten da. Bai, zergatik irina askotan, Iraina humedadea desberdina badaka, izaten da, hori da. Hori da. eta Arrautza errezeta, neurria. hori da. Hala, oso no. Hemen txendea egiten, da ni zuei konversazio gara. Bitartean, geho olio hemen txendakau preparatuta, ekilore olioa da, kasu honetan, olio xuabi aukeratu deu, ez dion zaure gehiagi eman, gure aire kausatu egin. Xavier, azken ikutu eman honei, olioa Bai. hemen txendakat tope, bizka bajatu Esto duet. ja, inadola. Hori da. Altxatuko dut hemen, Hori da. Eta Eta- ikusten dute erorizten danean, taka, Hori da. horrek nahi duzan, saltza bere puntuan dakaula. hori da. Berdu, hola, justo eroi. Tak, Eta oso ondo. pH-ia gehatzen bali bada, Beste arrauz bat Beste hartzeko arrauz bat seinale. bota, hori da, Baina gaur esan dugu, irukin konformatzen gehala. hori da. Vale, Hoia, inado, bale? oso ondo. Vale. Pare bat pelota. Saiatuko gaber, Zu kutsara saiatu, txiki zu batekin. saiatu. Hori da. Ingo dugu hola borobildu batzuk. Zen baina dakan beak, Eta prejitzea bota. Hori da. Zea, petizioak izan ezkeo, hobeto izango litzake manga batian bete, eta plakan beakin taka, Hori da, horrela. Hori da. Baina guk hemen eskulanak gaurko honetan. Eta hoi, bea berdu, buelta bea bakatekan emango dute. Hori da, tak, ematen du buelta. Hau, estilo txurruak eta horrela, ezta? Bai, Azken finean. Beste maza bat horrela, baina, finagoa, Hau finagoa da. Fino. Maza fino nahi zuzan, ezta? Bai. Vale, oso ondo. Beak emango du buelta, ezta? Ola hundingo aldi bazpane? Bazpane. A ber, ikusteko bitu bai baz. Kasu honetan, igual paella, ez da igual aproposata, bazpane, Kolore polita, Hortxe. Hori da. Lau. Kasu honetan, igual fondu ez dakala ineko ondila, igual askotan untziten, igual bestera bateko kolako untzilean jarri ezkeot horrela, baina bueno, gaurko honetan laguntzakin, baina paella osartaian arazo batikan. Eta listo, horregatik dut. Bai, horrela esen, ez da? Nik uste dut mazein da, modala. Koloria binepen balekua.
Lau bakarrikan horrela? Bai, Bai, lau. nahikoa. Oso ondo. Gainen ni bakarri da estatu behar ditut, ni lauekin nahiko. Hola xen, hemen xurgatzeko, olioa xurgatzeko, eta orain, beteko ditugu kremakin. Kasu honetan, Bete. nahi izan ezkeo, esne gainean, arrotuta, txokolatia baitare, o pastelera kremai txokolatia baitaren astuta, hola xen egiten da, kafien are bai, Baita. de tofe, hainbat krema badaude, hauek betetzeko. Gure xefaren azken ukitua. Esnea, azukrea eta gurina berotu. Irina gehitu. Epeltzean, arrautzak banan-banan gehitu. Ekilore oliotan frijitu. Azukre xetuaz apaindu. Javier, listo platerian jartzeko. Eta hon utziko izut ezaten, azkenengo sekretore eginak, hau gordetzeko. Bueno, sekretua ez da. Sekretu ez da, kutua. Baina, bueno, azken momentuan, egiten dugu nasila bat, azukrea eta kanela, Bai. eta pasatzen dugu pixka Bilak bat. naztu Hori eta da. geho hortikan pasa. Hori da. Oso ondo. Eta kasu honetan, azukre xetua pixkati biliko nahi dugu. Azukar glas, baina azukre xetua, izaten da bezala. Eta nola, pixkat, humedade pixkat hola hartu duen, pitzatuet, honekin, zu bota diezu, eta honela partituko dugu, ezta? Bai. Bale, gutxarekin igual laundu lau. Pixkatan. Horrela, pixkat, pelota egiten dian da horrela, holain, Hori da. eta bitu, dutoria, Jazta. Listo. Hau kolokatzeko, Eman. hortxe iskina batean jarri zazu, eta listo. Bueno, gaurko gure aire kauzerak bukatu ditugu. Eta orain tazatu egingo dut. Jakin, galdetu detela eta permiso badakatela, nik eskuekin jateko, Eman didate. Ona. Primerakoa, Xavier,